Eskerrik asko Iñaki, eskerrik asko Nora eta beste guztiok, hau antolatu duzuen guztiok, eta noski baita zuei ere, ona etortzeagatik galako egunean. Gaur argi dago, barrurako eguraldia dagoela, baina, bueno, lata guztiz ere onaino etortzeari kanpo aterra beharra do. Eta gaur, bueno, ez du, hola, gogondurik ematen. Edo zein moutan, noa aztera, aber, nahi, alde ontara da, bai. Iñaki gondo zioen bezala, Mikel Laboak ezagun nahi zuen kantan oinarritu naiz, edo oinarritu indut titulua. Hitzak ez dira bereak, hitzak Xabier Letenaga, denoak izuten bezala, eta Xabier Letek ere, itzuen ez jarri egin zuen, edo jarri egin zion poema honi doinua. Baina Mikel Laboak ere jarri zion, eta gustuak hemen badaude, eta nerea da Mikel Laboarena. Nei gehiago gustatzen zain Mikel Laboarena, Xabier Letenen doinua baino. Eta itxura denez honek, ba, zare sozialetan alako iskanbila bat edo beste sortu egin du eta horren lekuko Antxon, nondago, ez guztio sartzen handago, Antxon Gurrutxeak horren lekuko bada. Nik izan nuen, izan ere Mikel Laboak ezaguna egin zuen kanta ez Mikel Laboaren zera, poema denik. Bueno, hori argituta dagoenez gero goaz argitzera nire gaurko gaia. Eta nire gaurko gaia hau da. Poema horren lehenengo, ero, bertso horren lehenengo bi lerroak ala diote. Izarren hautsa egun batean bilakatu zei bizi gai. Hautsa hartatikan uste gabean noizpai gina den gu ernai. Galdea da, nola arraio? Hortxeak ez dute, izarren hautsa. Eta hortik bizi gaia? Nola? Bueno, zaiatuko naiz esplikatzen zientzia gutxinez, kimika, fizika, biokimika, astronomia, ez astrologia, astronomia horrek, matematika ere bai, ez du batera ipatuko bane, lasai egon, eutxi goiari, ez diot olako bik, ez da ekuazio batera ipiniko, tranquil. Bueno, horren bitartez, horrelako milagroa ero aipatzen. Ez dakit esplikatzen, gero esango jazuzuek ia esplikatu dizudan edo ez, baina nik gutxenez aipatu ingo dut zientziako niburuz zer diben. Eta hortarako, zer hobeto, ero zer egokiago historiaren unibertsoaren historiarekin berarekin hastea baino. Hamentxe gaukazute grafiko honetan esplikatu ingo izuez, eta ez dela horrela epinita ematugu hau gure haitxak jaten zuen zoparen antzeako katilo bat eurlako zerbait dela. Eta ez da hori. Hau grafikoa da, eta grafiko honetan nik adirazoiten duena, ero grafiko hoin zuen ez nahiz paiz nizan, da hemen denbora jartzeu. Eta oso zuhurtasun handi ez hemen ez du ipini zeroa. Baina horratzetik ez da ikusiko duzuen, niri kostau egiten zen, baina jartzen duen hemen da 10^-43 segundu. Baina zero ez. Gero esango dizu ez zerraitik hori. Hemendik bera ere zerbait badago, oraindik ez dakiguna. Bueno, angoian dagoena da 15^10. Alegia 15.000.000 urte. Hemen segundua dira, urtea dira. Eta numero hauek txikiak, handiak, buruan sartze dituzuen ere, gutxi gora bera gutxinez goiko limite hori. Irudikatzeko zuen buruan eo zer den, pentsa ezazue. Bueno, euskia itxa txiki badela. Alegia, Bankiaren zorra horren doblea da. Eurotan. Bankiak erain zuen zorra, 50.000.000 eurotakoa da. Eta, bueno, PP partidoa denetik lapurtu duena gutxi gora bera bilikoa. Oso urriti ez da bilikoa. Osea, numeroak gutxi gora bera hortxe daukazute. Zentzu diren. Goiko limitea, beko limitea beste kontu bada. Orduan, ni neu historiak kontatzen ez nahi zaziko hemen zerotik. Azeratik ez nahi zaziko. Bi arrazoi gati. Alde batetik, inok ez dakielako eta bi garrena ni neu gero ez dakielako. Baina bai hasiko naizela hemendik. 0,001 segundo ia pasautakoan. Hemendik bera gertatu ziren fenomenoak ez ditut aipatuko. Higgsen bosoia, Plankenera, horrelako kontu usti ederra eta polita daude horrek. Inor gutxik ulertze dituenak eta orain, bueno, saiakera serioak egiten ari denak hau denak ulertzeko. Hasingo naiz hemendik. Zergatik, bueno, hemendik ja gora gauza nahiko argi xamar daude zientziaren munduan. Eta jakin badakigu, unibertsoa jaio sortu, ipini ezuen nahi zuen hitza ero aditza hor, 0,001 segundu pasautakoan, orduan ja
guk bagen euskan protoiak, neutroiak, elektroiak, neutrinoak, horrelako gauza normalak alegia. Guk geu osatu egiten gaituzten partikulak. Dan, hori denoak osatu ikutsu gara buruan, materia, zatikatu zute gozue, atomoak osatu, baina atomoa ditu nukleoa, eta elektroiak hor jira hueltaka, euliak uda arratsalde bero batean ebiliko balira horren inguruan. Gero erakutzeko izatu horren irudia. Baina horre dira partikula elementalak, hoiekin egiten da hain zuzen ere materia. Bueno, hoiek ja sortuak ziren, zate dizuet, unibertsoa sortu eta 0,00 bat segundu pasa ondoren. Hemendik aurreako historia kontatuko dizuet. Eta gutxi gora bera iritsiko naiz ona aldera ero. Alegia, bilioi bat urte, eta bilioia da 10^9 urte pasa arte. Ja, galaxiak, gure unibertsoa, ikusi egiten den unibertsoa formatu zen arte edo. Gero hemendik egingo du salto handi bat, 15 alakotara. 15 bilioi urtetaraino. Eta orduan hor, gutxi gora bera da de hortan, gizakia saldu zen. Hau da, gizazemea ero emakumea, biak. Batera, ez da egin nola, baina ez logo gutxi gora bera hor saldu ziren. Jakintzazue, historia honetan, guk, gizazemeok, gutxi gora bera hor eroa saldu ginela. Eta unibertsoa gu barik nahikoa posibizi izan zen badenbora gehiena. Osa, gaurduan gu unibertsoan zentroa garelaren kontzeptu hori ez da, ba, puskat baztertu inbeharko benduke, honen arauera, ez? Guztu duzu. Ba, bueno, az gaitezen orduan guri bidaia, gutxi gura ikustu duzu, ez? Unibertsoa sortu 0,00 bat segundu pasatu, hor ja, bueno, egiatzat ematen dut, baditugula protoiak, neutroiak, elektroiak, neutrinoak, horrelamentu elementu, zera, nimioak, baina nuklea formatu ezaketenak. Atomoen nuklea formatu ezaketenak. Hortik aurreako historia, orain da kontatuko dizudana. Hain zuzen, ze gertatu zen? Bueno, ba, lehenengo 5 minututan, elementu hauek sortu ziren. Ontsa esango dizuen nola, Hau da, holako indize batero. Bueno, hidrogenoa, deuterioa, tritrioa, bueno, hiru horiek gauza bera da, dena dira hidrogenoak, Hidrogenoa, tritioa eta deuterioa, denak dira kimikoki elementu berak. Oantxe ikusiko zuen ze diferentzia goen behien artean. Litioa eta berilio, ikusi hor guian ze jartzen duen berilioen guian? Hor jartzen du berilio zazpi, hori importantea da, Ez aztu hau zazpi hori. Hori berilio berezi bada. Hau da, guk orain lurrean gure zetan daukagun ero erabili egin dezakigun berilioa, ez da berilio zazpia, da berilio 9. Baina zazpia. Baina sortu inzena zazpia izan zen. Lehenengo 5 minututan. Bueno, eta gero, ja, bukatzear gaudenez, ba, esan nahi dizuet, hortik astunagoa diren beste elementu guztiak, eta gero ikusiko zenbairen, 81 dira, hain zuzen ere, 81 elementu, ero atomu diferente nahi baduzue, hoiek nukleosintezitatuak, eta ipini du kolore diferentetan lotzeko goikoarekin, nukleosintezia orain esplikatuko dizue dalako, nukleosintezitatea izan ziren ondorengo 10^9 urtetan, alegia 1.000.000.000 urtetan, ondorengo 1.000.000.000 urtetan. Osa, ikustu duzue, oso bizkor generatu ziren lehenengo elementu hauek, baina besteak generatzeko, ero sortzeko, 1.000.000.000 bat urte behar izan zen. Baina, gatozen orduan berriz kantara, eta kanta galaxe dio, izarren hautza egun batean bilakatu zen bizigai. Bueno, hori da gutxi gora esan didena, ez? Hau da, biziaren euskarri diren material denak, izarren bizitzen zikloan sortuak izan dira noizbait. Bueno, bigarren bertsoa, honen balioki duztu dela, alegia, izarren hautsa, baino ez garagu. Hau da, hau txartatikan uste gabean noizbait gina den guer nahi. Eta kontua da, nola? Ba, bertso honen hirugarren uste dut estrofa azten dela, gizonen lana jakintza dugu. Jakin dezagun ba. Hau da, hane, eutxi, Hau pasautak itxo, Jazta, bale, lasai, eutxi gorror, horri. Deira, ez da dizuet, ez? Nukleoa, protoiak, elektroiak eta neutrinoa genituela.
Hoiekin generatu ziren lehenengo elementuak. Nahikoa simple da. Beratu, epa, erreakzio honi. Hau da, beraien arteko erlazioak ere badaude. Hau da, hartzen baduzuen neutroi bat, neutroi horrek sortu dezake protoi bat, elektroi bat eta neutrino bat. Baina begira, hartzen baduzu orain, protoia eta neutroi bat, lortu duzu deuterio bat eta gamma irradiazio, eta energia. Hemen jartzen duanean gamma, hori gamma izpiba da, honen nahi duzen energia eman egiten duela reakzionek. Honen nahi duzen, hemen eskerreko partean, geziaren eskerreko partean dauden horiek, energia gehiago dutela eskubian dagoen elementu hau beroi ez ezik, ez? Eta energia ekilibratzeko, orduan ipini behar dugu hor energia hori. Eta hori emititu iten da. Bueno, hori, hemen medikoak batzu bazaudete, zeur naiz, eta gamma izpi horiek ez dira gauza arrotxa zuentzat. Eta gamma izpi hauek dira, hain zuzen ere, tekneziok ematen dituenak gero ba, gamma grafiak eta horrelako kontuak egiteko ospitaletan. Ez da besterik. Teknezia daren iturria, eh? Kasu honetan ez da protoia gehi neutrino, neutro, enbarkatu neutroia erreazinatu dutena. Beste zerbait da. Baina gamma hori ez da gauza arraroa. Energia besterik ez da. Fijatzen baldin mazarete gero, behin deuteria daukadanean, eta deuteria da zuzen ere protoi bat eta neutroi bat elkarri lotuta. Bueno, hori da hidrogenoaren isotopo bat. Hidrogenoa da hauxe, protoia besterik gabe. Honi egiten dugu hidrogenoen nukleoa. Neutroi bat jartzen baldin badut, orduan deuterio daukat. Eta orduan hemen jartzen dituan numeroak dira, guztira zein den honen masa, bi dira ez, protoi bat eta neutroi bat daukat, bakoitzak bat masa du, masa unitate atomikoetan noski, eta hemen ipintzen dut azpian zein den protoi kopurua. Beraz horrek du, protoi bat eta guztira bi partikula ditu, ba besteak neutroiak dira, falta diena. Hartu ezagun esate bateako litio bat. Litio honek, ikustu duzuenez, hiru protoi ditu, baina guztira zazpi partikula, beraz hemen lau protoi daude. Beraz litioaren nukleo hori da, hiru protoi, eta lau neutroi bueltaka lotuta. Vale? Hori anotazio besterik gabe. Bueno, kontua da, ez dago hau gauratu beharrik, baina asuntoa da, hau kontutan hartzen baldin baduzue, argi dago behira nola hemen helioa lortzen dudan, berilioa lortzen dudan, litioa lortzen dudan, eta noski deuterioa, tritioa eta hidrogenoa bera, alegia protoia. Eta ez da gogoratu behar hemen, baina reazio hauek eman egiten dituzte hauek. Eta reazio guzti hauek gerta egin daitezke hautsetan. Hau da, masa densitatea oso oso baxua denean unibertsoan. Hoiek elkarri, elkarrekin topo egiten baldin badute, reazio hauek eman egiten dira, ez da hor problemarik. Bide batez esango dizuet, hau oso reazio kuriosoa dela, zen eta reazio hau, proposatu intzen 1923an, Enrico Fermik egin zuen hori. Enrico Fermi fisiko italiano bazen, oso famatua, demokrata hutsa, eta horraitik alde egin zuen Mussolinien gandik, eta estatu batu era jantzen, Chicago Universitatera. Baina hone proposatu egin zuen erreakzio hori Roman zegoenean, italiano haindik. Bueno, idatzi zuen artikulua eta Nature, errebistara bialdu zuen. Nature dakizuten ez da, errebista zientzian importanten ere, Nature eta Science hor dira horiek, ez? Eta Natureko ozea editoreik esan zioten ez artikulu horrek, bueno, badirudi, baduela balio batero beste, baina realitatetik oso urrun dago. Too remote from reality, hori ipin zioten. Eta beraz, artikulu hori, ba, bueltatu zioten, Enrico Fermi izanaz, ez dugu publikatuko. Enrico Fermi hartu zuen artikulu bera eta revista italiano batera, Nuevo Cimentora, bialdu zuen. Eta publikatu zuten. Kuriosoa da zuzen ere, 1942an, alegia 9 urte beranduago, Coulan eta Reinesek erreakzio bera egin zuten bereiek laborategian. Eta hori egiteagatik Coulan eta Reinesi eman zioten Nobel saria handik 10 urtera, 1945an. Bueno, Fermiri ere bazoka Nobel saria, 1937an lortu zuen berak Nobel saria, baina ez haugatik, baizik eta uranioaren fisioa deskubritzegatik neutroi gelduekin. Hori beste kontu bada.
Zona esaten dizuet, zientzia badituela bere zirrikituak eta holako, en fin, historia kuriosoak, eh? Eza, beraz, hemen gazteo zaudeten hau, nahi txuan publikatzen ez baizut ez derbai, lasai hartu, Fermi ere ez zioten publikatuta. Ez da problema egorrekin. Bueno, haren mailan zaudete orduan. Bueno, orduan, kontua da, hemengo mezua, nik orain helerazin nahi dizuetan mezua da, hemen dagoenik nukleorik astunena hauxe dela. Berilioarena, berilio zazpi lau, honen nahi duzan, lau protoi ipini ditu alanik elkarren parean, eta horren inguruan hiru neutroi. Goatzen zaite ez, zazpikoa protoia ira, goikoa zenbat dira guztira. Horia berilio zazpi. Eta hortik aurrera, baldintza hauetan ezin daiteke erreakzio nuklearrik gehiago eman. Beraz ezin da, ez da posible, sintetizatzea nukleo gehiago baldintza hauetan. Beraz, besterik espalego, zate bateroko gu hamen ez ginateke egongo. Eta batez ere, gu gaude egina karbonoarekin. Eta karbonoa da hamabi. Hemen hamabi ditu guztira eta zei protoi. Beraz, ez du hemendik aurrea jo. Beraz, beste zerbait behar du. Pero beste zerbait gertatu izan da hori posible alizateko, ez? Zer da hori? Bueno, hemen ez daizue gutxi gora bera, lehen ipini zuen, hemen dago erantzuna, eh? Bera, ontsi etorriko da, ez? Beste fenomenoak ere gertatzen zen, eta zen, denbora aurrera joan ala, unibertsoaren temperatura jaisten ari zela. Eta orduan, jaisten ari zenez, unibertsoaren den partikulen energia zinetikoa jaitsi egiten zen ere, algia abiadura. Eta abiadura motelagoan zebiltzatenez, orduan, elkarrekin topo itoko probabilitatea asko jaisten zen. Beraz, erreazioiek ez ziren ematen ere proportzio esanguratsuan. Bueno, kontua da, eta hau da importantea, ez dagoela nukleo egunkorrik zortzi nukleoi dituenik. Alegia, lehen esan dizu dena, beriliok zazpi nukleoirekin, lau protoi eta hiru neutroirekin hori egunkorra da. Baina sartzen badiozu beste bat, beste neutroi bat, egiteko zortzi guztira, hori ez da egonkorra, desintegratu egiten da. Beraz, ez dago nukleo egonkorrik, zortzu nukleo dituenik. Beraz, horretik hor nukleo sintesia geratu egin behartzen, ez? Baina, klaro, ez dago modurik hemendik pasatzeko, baldin eta guk izarrak izango espagenitu. Beste guztiak, hau da, berilio bederatzia eta beste guztiak, hau da, hortik uranio 228 arte, laroita amabi protoi ditu honek, hortaraino dauden elementu guztiak izarretan zintzizitatu egin dira. Eta hola esan, bai. Protoiak eta neutroia dira. Zer? Nukleoiak. Bai. Bai. Bai protoia baita neutroia. Biak. Biei hola kolektiboki ezateko, ero, aipatzeko, ero, emateko izena da nukleoia. Bale? Ongi da. Bueno, hortaraino ezker izarrak. Eta izarretan ze gertatu da, aurrea baldin badoa, horreia. Ba, bueno, lehenengo izarra formatu egin zirela. Eta nola, gravitatez. Hau da, gravitateak berak pilatzen joan zen helioa eta hidrogenoa. Zeretik hauek, bueno, hauek direlako unibertsoan ugarienak diren elementuak. Besteak ere pilatzen ziren, baina oso proporzio txikian, gutxiago daudelako. Bueno, hamentxe gokezute irudi bat. Hau da, protoizar bat. Hau da, 2011an argitaratu zen artikulua, Fumagarali eta Portxaska batez ere egindakoak, eta hori da, nola zen protoizar bat, ikustu duzu, bi bilioi urte Big Bangaren ondotik. Alegia, unibertsoak bi bilioi, bi bider amar ber bederatzi urte zituenean. Horren edo zen, hasi zenetik bi baziren eta orain amaus baitugu, amairu mila milioi urte gaur baino. Hola zezen unibertsoa. Bueno, eta hortik, denporaren poderioz, hau gertatu zen. Izarrak formatu ziren. Eta izarretan, amendator kontua, eta hori ere puzka teknikoa da, beraz, zeutxi momentu baten, ez da oza, trago txar bat ez da izango hau, baina bere alaburutuko duzu ezer ezatea nahi duan honekin. Izarren nukleoetan aldatu egiten diena da baldintzak. Eta baldintza da hauek, orain izarroien nukleoetan materia entzidadea oso handia dela.
Behiratzen bat, 10/7, alegia 10 milioi litrotakoa. Zintilario gorlakoa, era arraruak, ez? Litros, hau da, markatu. Kilo satilitro. Eta hau ipini beharra, gramo sati zentimetro kubiko. Arraro xemarra bagera, bueno. En fin. Beste arrezago izango zitekeen. Baina hori da, inzuzen ere, pentsatu zen zidadean hori. Hartzen baldin baduzue, litro bat ur, zartu behar duzue ur hori dena, 10 mila, 10 milioi aldiz txikiagoa den volumenean. Nahiko dentsitatea undian egongo litzateke ur hori, ez? Bueno, hori da, izarren barruan dagoen materia dentsitatea. Eta temperatura oso ondia da. Ikustu duzue, epa, nahi geldi horra. A ber. Ikustu duzue, da, gutxi gora bera, bueno, 0,1 × 10^9 Kelvin. Horren nahi du esan, badela 100 milioi gradu Kelvin. Hori nire honek ere ez dut imaginatzen. Gure emakunenean bai, ala esaten zigun, Pedro Botoroen galdaranan bero-bero eten dela, eta, bueno, ez da, eta inbeste, da inbeste ainoko den, baina, tira, antzeako izango da, ez? Asko gutxienez bada. Eta baldintza hauetan, hemen dagoen reakzio orain hau eman egin daiteke. Zein da reakzio hau? Ba, behira hemen daukat nahiko txukun ipinita, ze, ez ez, txukuna da, transparentzia hau, ez? Hau da, hemen daukat helio bat, ez? Lau nukleo, ikusi? Bat, bi, hiru, lau. Gorrizka hau dira protoiak, eta zango nuke hau, grisa? Bueno, eta gris hori neutroiak. Beraz, lau daude, ez? Hau da, helioa. Beste helio batekin topo ite dutenean, hau da, txoke, ez bakarrik topo, orduan, berilio sortzia hori sortu dezakete, baina gogoratu esan dizuet ez dela egonkorra. Oantxe esango dizue zer den sortzea berilio hori, eta energia emateko da gamma izpi bat sortzen da hemendik. Eta zaitik ez da egonkorra hori? Ba, hemen esango dizue, behira, zeren honen desintegrazio denpora, hau da, hori sortu eta desintegratu artean, pasatzen dira 10^-17 segundo. Osa, ia instantaneo da, sortu eta desintegratu. Ez egonkorra ez delako nukle hori. Hori da egonkorra izatea. Baina, izarren nukleoetan dauden baldintzetagatik, beste helio batekin txoke egiteko denpora erdibizitza, hori da horrein dikan, hau baino txikiagoa. Oso baldintza bortzitetan dagoelako nukleoen izarretan materia. Tarduan hori desintegratu baino lehenago, badatorkio beste helio bat, hau, eta orain, hemen dauzkadan 8 hauek, gehi beste 4 hauek, lortzen dut 12 bat, non gainera hemen 4 diren protoiak, 2 diren protoiak, beraz 6 protoi, hau da beraz karbonoa. 6 protoi eta 6 neutroi. Beraz, karbonoa badaukat importantea da, beste lagu ez gineatek hemen egongo. Eta reakzio horre gainera, guztira, 3, 1, 2 eta 3 helio karbonoa emateko, emate egiten energia. Hau da, posible da erreakzio hori ematea baldintza hauetan. Exotermikoa da. Bai? Baina, hemen problema bat zegoen. Hain zuzun ere, gure astronomoek, beraien kalkuluak eginda, kontutan hartuta aipatu dizkizuen datu hauek, kalkulatzen zuten karbono proportzio unibertsoan, egun behartzuen karbono proportzioa unibertsoan, oraindik ere etzen nahikoa guk orain ikusi egiten duguna esplikatzeko. Eta ikusi egiten dugu gu delako eta hemen karbono masa oso handi delako. Askoz gehiago behartzen karbonoa hori dana esplikatu alizateko. Beraz, erreakzio hau eta beste zerbait behartzuen egon. Erreakzio ni triple alfa ditzen zaio. Triple alfa, bueno, izen berezi bada honi ematen zaiona zen, eta hauei, nukleo hauei, helio nukleo hauei, deitzen zaie alfa partikula bere bai. Ez? Orduan, 3 alfa partikula emateko karbono atomo bat. Erreakzio, hori da triple alfa. Baina zai zuet, honekin bakarrik, etzen explikatzen unibertsoan ikusi egiten zen karbono proportzioa. Orduan, beste zerbait behar zuen. Eta hemen dator Fred Hoyle-en erresonantzia. Fred Hoyle berak hipotezitatu, ero negozu esana, esan egin zuen
beste zer behar zuela eta beste hori zela, inolako frogari gabe esan zuen hori, hemen dagoen beste egoera hori. Alegia, ez bakarrik hemendik bera dagoen erreakzio bideak irekita daudela, gora zazue, erreakzio honek eman egiten diala 100 kiloelektronbol. Alegia, energia nahikoa. Beraz, hori hemendik bera dago, kanal hori. Goiko bat ere behartzuela egon, irekita eta biak batera paraleloki, eta biak lanean, ikusten dugun karbono adina, esplikatu alizateko. Eta bera proposatu intzuen, bueno, eske karbono honek, badauka hor egoera bat, non, erreakzioa gertatu eskero, energia gehiagorekin, haue duten egoera baino, hoiek atrapatuta geratuko lirateke erresonantzia horretan, erresonantzia horreite egiten zaio. Da holako xalabardo bat izango balia bezala, tras, harrapatu ditu hile gire bai. Bueno, 10 urte beranduago, egoera hori, hemen dagoen erresonantzia hori, esperimentalki ikusi egin zen. Ta orduan orain dator galdera, claro, orduan karbonoentzat hori baldin badago hemen, orain, karbonoa beste helio batekin erreakzionatzen egiten baldin badut, oksigenoa emango dit, ez? Eta erresonantziara bat egongo balego hor egoki atrapatzeko espezie horiek ere eksitatuak, hemengoak, orduan karbono guztia orain oksigenoa bihurtuko litzaidake. Eta hori ere ez da gertatzen. Beraz, erresonantzia haude bi. Bata karbonoarena, karbono asko sortu dadin, eta bestea oksigenoarena justo egokia, karbono guztia desagortu ez dadin, baina zerbait desagertu dadin oksigenoa manalizateko eta oksigenoare behar dugu guk gure bizitzarako. Hori dena oso polito dago ipinita Fred Hoyle-en beraen artikulu batean, Annual Review of Astronomy and Astrophysics, 1982 urtean, eta artikulu honek hautsa garrotu zituen komunidade zientifikoan, fisiko eta kimikoen artean. Zer eta berak esan egin zuen, hori idatzi egin zuen hor, hau, a super intellect has monkeyed with physics as well as with chemistry and biology. Hau da, adarra jo egin dio super intelekto batek bai fizikari, kimikari eta biologiari. Super intelekto horren pentsa dezakezue, kimika, fizika eta hoien artean berehala sortu zen diskusioa jangoikoate da, beste ez da izer. Orduan, fizikarien eta kimikaren artean jangoikoaren existentziari buruz debate oso bitxia eta bizia sortatu zen urte haietan. Oso kuriosoa aipatzeari bai hau, zen eta ia jangoikoari buruz hitz egite dutenak batez ere fizikariak eta kimikaria dira. Obispoak eta ez horiek abortuari buruz, ero, en fin, horrelako beste gozai buruz, baina jangoikoari buruz obispoatek ez dut inoiz ere ez deus esaten. Baina kimikari eta fizikari bai. Bueno, goazen aurrera orduan hemen. Beraz, ikustu duzue, ja ireki dugu bidea, ez? Nola lortu karbonoa. Ba hortik aurrera, erreakzio berdinak egiten helioarekin, bide osoa egiten dugu burdina 56 lortu arte. Hortaino elementu guztiak horrela sortzen dira. Izarren nukleoetan, baldintza oso gogorretan, Bale, oso exigentean, han ematen dira horiek, eta horri burdina haino. Zeti burdina haino? Bueno, burdina delako hain zuzen ere dagoenik nukleorik egonkorrena. Eta hemen dakarkizuet, 25 aldiz eguzkiaren masa duen izar baten struktura. Simbolo honek, honen nahi duzan, eguzkiaren masa. Bueno, 25 aldiz eguzkiaren masa duen izar baten struktura holako gutxi gora bera. Erdian ikustu duzuen nuklea, ezea, burdina dagoela, eta inguruan dago zute silizioa, oksigenoa, karbonoa, hidrogenoa, hau da, elementu astunak barruan eta elementu lirainenak kanporaka ipinita. Lehen hemen dizkizuetan datuak ere hemen daudu ipinita gutxi gora bera. Ikusazue, nukleoan ze baldintza dauden. 4.000.000 gradu Kelvin. Eta dentsitatea 10/7, alegia 10.000.000 litro zati, barkatu, kilo zati litro. Bale? Ba hor geratu egiten da. Osa, hortik aurrera ja burdina inda egonkorra, ezin dela aurrera joan.
Baina elementu gehiago ere baitugu, non sartzen dira beste horiek? Bueno, ba, gravitatearen, guai ba, oizok, efektuz, izarraue gondikan gehiago komprimitu egiten dira. Ez, gravitateak itu dena da, komprimatu, nil lurrera bialtzen hauen bezala, ero bultzatzen hauen bezala, lurra lurraren gainean bultzatu egiteu. Ta denpoa nahikoa izan da, orduan hor komprimazio bat gertatzen da, ez, komprimatu egiten da dena. Kao, hori denoak izute, hartzen baldin baduzue, globo bat pustuta, eskuan egiten baduzue horrela, kao, indarra barura doa, baina presioa kanporaka da, ez? Eta hori nahikoa estutu egiten duzunean, orduan ze gertatzen da. Lertu, ez? Eta lertu egiten danean, ba, barraiatu. Hor barruan daukazutena, aizea bada, aizea, ura baldin bada, ura. Eta orduan, hemen hor bertan gertatzen den txoki uinetan, eta txokuinoen kontzeptuari puskat fina da, hemen aipatzeko. Zetako, txokuina denok dakigu zer den txokuina, ez? Alegia da, zerbait joatea, uin bat joatea, medioak berak duen frekuentzia natural baino frekuentzia handiagotan, bizkorrago. Hori gertatzen da, abioia, ez? Abioia bizkorrago baldin badoa, medioa bera, hau da, gure airea, hau, frekuentzia naturala duen baino bezala, orduan txoke bat gertatzen da. Hau da, gure abioia txokatu iten du ingurunero medio horren kontra. Baina espazioan ze medio dago? Bueno, espazioan badago medio bat ere. Eta medio horia gravitateak berak espazioa kurbatu iten dula. Eta orduan da, honek duen leherketa honen energia hori txoke iten duenean gravitateaz kurbatutako espazioaren kontra. Txoke uin bat sortu egiten da hor, sekulako energiarekin, askoz gehiago lehen aipatu dudan nukleoko barruko baldintzata baino, baldintza bortitzagoak ondik jeneratzen ditu, eta hor, supernova hoi egiten dira, hau da, lehertu egiten dira izarrak supernovak deitzen dira, txoke uin horietan jeneratzen dira beste elementu guztiak. Alegia, burdinetik uraniora arte. Hemen, ez hor leherketan, baizik eta hemen guin honetan, hor jeneratzen dira. Eta hemen txauk ezute, zentzuen hor jeneratzen dien elementu guztiak, unibertsoan dauden elementu guztiak, eta beraien abundantziak. Hau da, zein den proportzioa. Fegatu zaitezte, hemen dagoela gure karbonoa, maitea, eta ezkerrak oxigenoa badugulari ere, nitrogenoa eta fosforoa. Hauetxe dira lau elementu, noski, hidrogenoari bai, elementu beharrezkoa bizitzarako. Eta oso proportzio handian daudenak dira. Baina guretzako, eta batez ere neretzako, ni bergatarrak naiz eta, elementurik importantena wolframia da. Dudari gabe. Wolframia Bergaran deskubritu egin zen. 1783. Bai, deskubritu, bai, baina sortu amentxe, 14.000 milioi urte lehenago izarren hautsetan. Hau da, uin txoke horretan, txoke uin horretan. Bueno, oso paradigikoa ere bai, deno jakingo duzu ez, Luia Ranaiak eta batez ere, Juan Jose, hau, ezkubik hori, hori espia bat izan zen. Eta espiatza bialdu zuten, ero bialtea nahi zuten karronea. Glasgow eta Edinburgh artean dagoen britanikoek, ero britaniarrez zaukaten kanioi fabrikara. Ikasteko nola ite zituzten beraiek kanioiak, zen eta Espainiako armadak ite zituzten, baina asko sobea ziren, eta orduan itxasuan batalla ite zutenean, ingelesak iritsit, bueno, britanikoak iritsit izine, espainoelen gaina, baina espainoelak izinara, eta orduan denak altzen zuten. Bueno, orduan burdin, ero altzairu, gogor baten bila joan zen. Hori ez zuen lortu, trikimilu politiko batzuk egon zielako hor, denbora luze, emango luketenak hitz egiteko, hori beste hitzalde baterako da, baina oso kuriosoa da eta ironikoa, hauek deskubritu zuten elementoa, urtebete oso bat, Bergarako seminari ban, lanean egon da, wolframioa gaur egun ezagutzen dugun metalik gogorrena baita. Gogorraren bila joan, gogorrena aurkitu, baina ez ziren gauza bera. Beak altzairu honi zuen, honek wolframio aurkitu. Zientziak ere baditu bere bideak. Azeran antzematea oso zaila dienak. Bueno, hamentxe daukazute elementuak. Ez bakarrik 81
hemen ipini dituan 91 natural hauek, baizik eta gehiago ditugu. Boritu, baten batek esango dituen, nola 91? Uranioa 92 da, ez? Eta batetik, 92 arte, 92 dira. Zertan da elkimiko hau? Bueno, kontua da, hemen erdian badagoela beste elementu bat, eta teknezioa. Eta teknezioa bitxia ere bai. Teknezioa sortu egiten da unibertsuan, baina ez da egonkorra. Teknezioaren desintegrazio erdibizitza askoz txikiagoa da lurraren edadea baino. Beraz, lurrean ez dauka hau teknesiorik. Desintegratu indelako sortu egin dena. Eta orain teknezioa sortu egin daiteke lur, bueno, laborategi lurtarretan, erreaktore nuklearretan. Eta aplikazio mediko oso importante ditu. Teknezio sortzen den bezala, beste elementu guztiak hauek ere bai, alegia, 93-etik 103 aktinidoak dira hauek. Hala ditzen zaie, aktinioa delako hemen dagoena. Kreatiboa gero kimikoak. Haue bezala, ze, haue dira lantanidoak. Lantana da gor. Burua uste kristo nahi zantzuen hori esmatu zuenak ere bai. Ikustu duzu ez? Bueno, eta gero beste hauek ere bai. 104-etik azita, 118-ra. Bueno, hoie dira gaur egun usatzen dien elementuak. 118 elementu usatzen ditugu. Denak ez daude naturan, natura hartzen baldin bada, izarretatik sortutako elementuak. Hortik badaude, batzuk artifiziala dienak. Ikustu duzu horiz markatuta daudenak. Beste guztiak, naturan daude. Bueno, eta nola hori, bazate dizuet. Izarren hautsa bilakatu zen bizigai. Bai, baina etengabe. Hori falta zitzaion zehari, gure xaberleteri antzematea. Eta lehen esan dugu guk, izarren hautsetatik, alegia nebula hauetatik, lehen azeran ipini zuan argazki spektakular hori nebula bat zen, hautsa besterik ez, proto izarra generatzen dira, erakutsi dizuet argazki bat, benetako bat, hau da artista baten irudikapena, besterik ez. Hemendik izarra handia generatzen dira, eta hemendik onainoko bidean burdinaraino zintizitatu egiten dira, eta gero supergiganteak egiten dira, baldin eta hauen masa, eguzkiaren 25 masa, baino eguzkiaren masa, baino 25 aldiz handiagoa bada. Eta horiek supernova generatzen dute, supernovaren txoko eginean generatzen dira beste elementu guztiak, eta barraiatu. Eta barraiatzen direnean berriz berziklatu. Eta hau txoko zute, izarren zikloa. Beraz orain, zehose gehiago esan dezakegu gure pomenetan, ia metrika eta horrenak izorratuta daude, baina prezizio zientifikoa badauka honek, ez esan ez ez, hau da, izarren hautza, eta supernoven hautza ez izarren abagarrik, egun batean bilakatu zen bizigai. Hau txartatikan, orain badakigu nola eta noiz, ginaden guer nahi. Mikel Laboa, talaguna ere bai. Bale? Bueno, orain, bai baurrea, hoxiok. Bizigaia badugu. Eta hain ikusi izan, bizigaiaren bizimodua. Zein da beraien konportamentua? Atomoa baitugu nola konportatzen dira? Bueno, atomoa badute propietate oso berezia dena. Euskaldunentzako ez da batere arraroa. Ontsa esango bizu ezergatik. Baina hau gertatzen zaie atomoei. Zue jartzen baldin baduzue, grafika honetan, bueno, lehenengo utzea zu esplikatzen zer den, eta askotan jartzea plazik, eta ez dira ez daten zer dagoen ardatzen den. Ardatz honetan, ni ardatzean, ikustu zuet dago energia. Eta hemen dago distantzia. Distantzia zainen artean, bueno, manik jartu egiten dut, horietariko atomo bat nere koordinatu jatorrian, eta neurtu egiten dut distantzia bestearekiko. Hau da, distantzia hori bat baldin bada, hemen dago, bi baldin bada hor dago, hiru baldin bada hor dago. Eta hor dan, gertakizun, ero gertaera guzti hoien ero bakoitzaekiko, energia neurtzen dut, bakoitzean neurtzen dut energia, eta jartzen dut eskala honetan. Eta ateatzen zen kurba hau da. Ikusi? Honez zera nahi du zen. Ekartzen baldin baditu bi hauek oso gertura elkarren gandik, energia oso gora duala. Eta badakizute, fizika da energia minimoaren kontua beti, gauzak energia minimoan nahi dute egon.
Beraz, hori ez da, situazio erroso bat hau entzat, ez? Baina oso urrutik jartzen baitut ere, goikoa behirazazue, han ere energia askoz txikoa da hemen baino. Beraz, erosoago daude, alako distantzian, alako distantziatan baino. Bai? Bueno, lehen esan dizuet oso gauza bitxia dela hori. Elkarren gandik urrutu denean gerturatzen nahi dute. Eta elkarren gandik gertu denean orduan urrundu nahi dute. Hau da, fenomenu honetarako badago hitz zientifiko zehatz bat. Eta da, espiritu de la contradicción. Eh? Hala esateako. Bale? Bueno. Zergatik da hori? Ba, propietate hau, atomo hauei ez darie nukleoan dutenagatik. Baizik eta nukleoen inguruan duten beste elementuen gaitik. Hoi elektroiei da. Orain arte ez dut ez da hitzik ere ezan hori buruz. Oain jaziko nahi zeipatzen, ez nukleak, baizik eta nukleoen inguruan dabiltzaten neuliak. Hoi elektroiei da. Eta gutxi gora bera, bera zientzilari hau barkan azazu, Inoiz ez esan mesetez nik hau esan dudanik publikoan. Horrelako zerbait da atomoaren estruktura. Goatzen zaete lehen egiten zuen irudiak, ez? Protoiak, guain urdinez ipini ditut, eta neutroiak, gorrixkaz. Hortxe hau dena pilotuta nukleoan. Eta horren inguruan, orbitatan, barkan azazue berriz, elektroiak. Orbita asko daude, ikustu duzue. Baina orbitak ez daude non nahi. Asko daude, bai, baina kontuz, finituak dira. Daude hainbat orbita. Beraz, elektroia egon daiteke orbita honetan edo honetan, baina ez hemen. Hemen ez dagoelako orbitarik. Hori da kuantikaren gutxi gora era mundua. Hau da, badaudela leku batzuk, esan dezagun, antolamentu modu batzuk elektroienak posible ez direnak. Hemen ipini dizuedan, elektroiak horrela ipinita bada antolamentu posible bat. Baina elektroiak hemen egon beste hor, beste hemen eta horrengo hemen ez da posible zen eta hor markatu dizuen puntuetan ez dago orbitarik. Hori ez da posible. Beraz, energia eta espazioa kuantizatuta daude. Egoera batzuk badira posible, beste batzuk ez. Eta ez galdetu zergatik, eta hori temaldin baduzu orduan lotara etzaite joango hor. Atea itxingu dut eta esplikatu ingu izueteta. Bale? Baina horre badaukagoz importante bat. Eta da intzuzen ere, lotura kimikoaren esplikazio bat ematen digula. Eta horrein jarri itzagun bi atomo elkarrekin. Zer lotu egiten diote elkarri? Ba, elektroi hauek. Behira zazue, hamen dagoen orbita ontako, atomo ontako elektroi hau, orain, konpartitu egiten du beste elektroi honen, atomo honen orbita. Kustu duzue? Beraz hor dago lotura kimikoa, zerbait konpartitu egiten dute. Elektroiak konpartitu dituzte. Baina espazio posiblea dela, espazio posiblea ero dagoen dena posible ez denez, honek berehala zeituan estrukturaren amatza. Ego zean, zeituan antzeman dukik hamen estruktura badaula, arkitektu batez zeituan ikusi du. Claro, orain, beste hirugarren hori, hemen orbita konpartitzen jarri berrean, beste hau jartzen badut, ikustu duzu, orain, nukleo hauek hemen angelu bat egiten dutela. Eta beste hirugarren hau, orbita hori konpartituko balu, hau konpartitu beharrean, orduan angelu hori, 80 graduko izango litzake. Hor daude posibilidadeak, ikusi, estruktura badagoela ja hor. Estruktura kimiko bat. Orduan atomoan lotzeko, arauak daude, ezin daitezke egin egotzen modutan, badaude arauak. Eta hori da, hain justo kimikoen lana, arau hoiek ikasi, ulertu eta erabili. Zertarako? Bueno, ba, guk egin duzun bezala ze, molekula berriak aurre esateko. Hementxe aurkeztuko izut orain, guk aurre izan genuen molekula bat. 2001 garren urtean, hori, hamentxe hau gezute referentzia, Journal of American Chemical Society. Hori da, errebista, aldizkaria. Hor gu publikatu ingenuen, molekula hori posiblea zela. Molekula oso simplea da, ikustu duzuen ez, bueno, ikusi bai, baina jakin ez dizu delako ezan.
Hemen dagoen erdiko hori errepresentatu egiten du burdina. Hemen dagoen berde koloreko hiek dira karbonoak. Txuria gero grisoiek atomoak. Hemen dagoen estruktura honi ziklopentadienilo egiten zaio. Arrapa egizena, eh? Bueno, ba, beste horren iguala dago azpian ere bai. Eta bi hauek, ikusten duzu, bokailo baten moduan, ero ingelesek sandwich esate dutena, sandwichatu egiten dute burdina. Beraz hori da sandwich compound. Ingelesak ere oso kreatibo dira ikusten duzuenez, ez? Bai? Bueno, ba, hori, hemen inguruan litioa jarritakoan, hau litio representatzen du, litio atomo bat, horrelako estruktura sortarazten du. Hori, naturan ez dago. Laborategitan, sintesitatu egin zitekeela aurre esan genuen guk. Eta gure zorienerako, hemen dagoen Matthias Wagner, hemen dagoen kimika profesore serio, ikustu duzu, gauza serioa besterik ez ditu egiten honek, 1903an, hemen txagako zute referentzian Gabante Chemie International Edition, ezan egin zuen, berak sintesitatu egin zuen guk aurre esan dako molekula. Eta hemen txago berak zer zioen artikuluan. As predicted by Ugalde et al., the lithium plus ferrocene is a novel type of redox switchable lithium scavenger. Hala, molekula horrek balio duen zuzen ere litioa hartu eta ateratzeko estrukturetatik. Baldin eta burdina hor dagoan burdina hori, kimikarientzako mezua da beste guztien mesedez itxi belarriak, oksidatu egiten badut. Bitik irura. Niko ipini da molekula hori hor burdina argi dago bi egoera oksidazioan zegoela, ez? Bueno, ba, hau, desde luego, ez da molekula importante bat, baina hau bada molekula bat naturan dagoena. Kusazu eze komplexua den. Eta hau da kimikoek representatzen dugun moduan. Hau da vitamina B12. Molekula natural bat. Kobaltua du hemen, ikustu duzuen ez, nitrogenoak ornun nahi, metiloak, unitate honei CH3-ari metiloa egiten zaio, karbono eta hiru atomo, eta beste horrelako zerbait, fosfato bat hemen ikustu duzue, PO4, Bueno, hori dena naturakoa da. Baina guretzako, kontzeptualki, lehen ipini dizkizudan beste hiru atomoien estrukturaren oinarri eta funtsa bera dauka honek ere bai. Ulertu alizateko zeti duen lotuta atomoiek eta zeti duten estruktura hori eta ez beste bat. Estruktura, desde logo hemen ez dizuet erakutsi. Estruktura, sinistu lez, hau da. Oraindik komplikatuago. Eta kimikariak izan dira gai hori aurrezateko. Eta esateko hori dela estruktura eta ez besterik. Baina ez bakarrik honekin, eh? Honekin ere bai. Hori da molekula natural bat ere. Hori da fotosintesi gunea bigarren tipokoa. Hemen oksigenoa eta CO2a trukatu egiten dira. Arnazketa sistema dau argiaren bitartez egiten dena hemen. Bueno, hemen daukadan errepresentatzea ikustu duzuen ez, atomoak ez dut ez da errepresentatzen ere, horren beste ditu honek eta. Hemen dauden serpentina hauek, horre dira proteinak, konformazio batean ipinita, alfa helizea. Hemen ikustu duzue beste horiek olako xaflak izango balira, horre dira beta sheets, beta xaflak itzen diena, proteinen beste konformazio bat. Eta kimikaria badute, badakite, hauek hemen daudela, horiek hor, eta hemen daude puntutxo horiek, horre dira hor molekulak. Kristalizatzerakoan geratu intzaizkienak hor. Bueno, venga, ez du nahi, bueno. Famatua ez DNA, biziaren molekula, ez da beste abizien komplikatua. Bale? Baina, bueno, nik uste dut nahiko esageratua dela biziaren molekula dela. Bizia askoz gauza komplikatua baita. DNA bakarrik egiten duena da lehenengo parte txikia, o biologia molekularra. Hau da, kodifikatu eta reproduzitu behar diren proteinak, oligosakariduak eta azukarrak, eta lipiduak. Hoiek gero, estrukturatu egin behar dute, morfosintesi bat egin behar da, estruktura ipini, espaziala eta kokatu, zein proteina hemen, beste hemen, lortu alizateko zelulak dituen organelo guztiak, nukleoa, mitokondria, Golgiren kamara, bestea, horrienak. Eta horrik uste duzu, ja, espazio bat dagoela. Morfosintesia dago hemen. Morfologiaren zorrera. Biologia molekularretik zelurera.
Baina ez da gehatzen hor, hau bizia da, ez dakit. Baina hau bai, gizakiakia bizia zer den jakitun baita. Eta hemen adimena da kontua. Orduan, materiaren antolamentua ere adimena dakar bere baitan. Baina antolamentu konkretu batean, evoluzioak aurkitu induena. Eta hor da, gizakia. Eta hori gutxi baldin bada, gero daukago oraindik ere ez bakarrik organismo adimentsuak, organismo sozialak ere bai, eta hori gizartea da. Eta bizia hau da, eta ez bakarrik hemengo muturreko hori, beste guztia. Bueno, ja bukatzear nago. Eta hori dena egiteko noski energia behar da, ez? Nondik ateratzen da energia hori? Ba, hortxe, 8 argi minututara dagoen zentral nuklear batetik. Hori eguzkia da. Eguzkia zentral nuklear bat besterik ez da. Energia ematen digu, eta atmosfera honetan bilakatu egiten dira baldintza egokiak lehen egin dugun, ero aipatu dugun bizitza prozesu hori gauzatu egin dadin. Eta ekarri dut argazki hau gainera ona, ikus dezazuen atmosfera, zein estua den atmosfera hau da bakarrik, eh? Ez besterik. Beraz, kontuz ibili gaitezen hor zer egin duenekin. Zen eta hori ondatu egiten badugu, bizia osoa ere ondatu egin dugu ere. Aurrea joan nahi du ni ba, hoxe da. Hoxe da gutxi gora bera eskeman izan dizudana. Izarren hautzetatik hasita, bizigaia eta ingurune konplexuak, horiek bizia sortzi dute. Bizia adimena dakar, baina heriotza ere bai. Eta heriotza horrek azken batez, hildako materia hori berziklatu iten da izarren hautzetan. Berri ziklo iten gabean osartzeko. Eta guk hori nola egiten dugu? Nola ikasi edo estudiatu, arakatu iten dugu? Bueno, ba, hainbat disiplina ditugu, ez? Fizika eta kimika batez ere hemen daude kokatuak, honi behiratzen diote, ingurure konplexuak, bizigaia, nola formatu horiek, hor daude. Bizia biofizika eta biokimikaren inguruan bai daude, adimena neurozientzia batez ere. Eta gizartea antzemango duenek ez da hondikan zientziek. Enfin, jakintzazu edozen modutan denen beharra dagoela. Kimikaria, fizikaria, poetak, beisbolariak, beisbolaria ez da hitor dagoen, baina bueno, denen beharra dago. Eta hori da, hain zuzen ere, programa hau burutzeko guk zintzilariok uste egiten duelako, uste, ez besterik, ez jakin, ez sinistu bekerri, uste, legeak badaudela. Azeran eta lehenengo begirada batean anabasa dirudien zer hortatik, ordena atera daitekeela. Eta ordena hori, darion antolamentua, jokabideak eta arregloak, hoiek ere, hoiek estudiatzea da zientziaren naia. Baina uste horri, hau da, ordena badagoela, lege batzukin bakarrik esplikatu daitekeela unibertsoa eta dena, hori ustea besterik ez da. Eta horri, liluramentu jonikoa deitzen zaio. Hamentxe daukazute Edward Wilsonen zita bat, ez? I had experienced the Ionian changement in means of believing the unity of science is a conviction far deeper than a mere working proposition that the world is orderly and can be explained by a small number of laws. Arrapai, goi bergabatea gola esan da, ondo da, Bai. Bueno, Mike Cruz, haindu izut, izarri behira jatuko zinela. Bukatu dut. Eskerrik asko.